euskal dantzaren eta kezka dantzataldearen ibilbidea ezin dela ulertu euskalgintzarekin izan duen lotura gabe. Lehen aipatzen nun, eta kitxorekin batera antolatu genitula lehenengo euskal dantzak ikastaroak, baina euskal kultura euskal dantzatik, baina baita euskaratik ere ulertzen dugu. Eta orduan, ez zaigu burutik kabitzen beste modu batera izan beharko litzatekenik hau. Orduan, guretzat alde horretatik oso polita da euskararen egunerekin ere bat egitea. Gainera, larun batuko goizean aurreikuspena edo antolatuta dago gaitu adimen artifizialeko tresna horretara begira, euskarazko ahotsak batzeko pixka bat deialdia, eta bueno, haiekin harremanetan gaude, eta elkar pixka bat moldatzeko bidea egin dugu. Hau da, 11 aurrera izango da bertan aukera euskarazko ahotsak jasotzeko, eta gu alde horretatik ere deia egiten dugu eibartarrei, gure dantzari guztieri bezala horra agertu eta ahots horiek grabatzeko, eta gero erromeria hasten denean ahotsak grabatzeko ekimen hori pasatuko da jubilatuen egoitza barrura, zaratak ez trabarik egiteko, baina pixka bat bi gauzak ere batera eginez.